ez ezaguna zaiguna ezagutu. Aukera bat eman, eta jarraitu aurrera. Inork ez baitaki biharrak zer gordetzen duen. Baina garrantzitsua da, gaur hartzen ditugun erabakiek eramango gaituzten etorkizunerako adi egotea. Gure etorkizuna, gure esku dagoelako. Eta biharko ordizia, gaurko ordiziarren esku dagoelako. Eta bagoaz gure bidean, pausoz pauso, urratsez urrats. Baina noizbeinka, gure bideak beste bideekin gurutzatzen dira. Eta elkarri eskua emanez egiten dugu aurrera. Eskua ematen dugu laguntzeko, tire egiteko, lasaitzeko, maitatzeko, indartzeko. Eta eskua elkarri emanez, ametsak egi bihurtzen saiatzen gara. Bideak gurutzatuz, eta ezberdinak garenok elkartuz. Ametsak egi bihurtzen saiatzen gara. Zein amets? Nora eramango gaitu argiak? Sokan elkartu, eskua elkarri emanez, joan gaitezen argiaren bila. Pausoz pauso. Urratsez urrats. Elkartasunaren da kulturen eredu, herritarren indarra senti dezakegu. Denok elkartuz gero seguru gaudegu, nahi degun ordizia eraikiko dugu. Iritsi zaigu eguna gugan pentsatzeko, tentsio puntuik gabe jaiaz gozatzeko. Egun guzti hauetan asko emateko, gure herri maitea berriz altxatzeko. Sentimenduak osatuz, ordizia elkartuz, bata besteari lotuz, herria berpiztuz. Sentimenduak osatuz,
batean, ala jarrai dezala, posible den bitartean. Zapaltzen gaude, leku berdin-berdinean, gu harro sentitzen gera, ordizia esatea, ala jarrai dezala, posible den bitartea.
irten toki horretatik, ez naiz irten, hor bertan, preso nago eta iluntasun hontaz nahi nuke libra. Prest gaudenean, egiaren aurrean, orduan, ikusiko du elkar. Ta iluntasunetik irten hitzaren artean, ez naiz irten toki horretatik, ez naiz irten, hor bertan, preso nago eta iluntasun hontaz nahi nuke libra. Iluntasun hontaz nahi nuke. Eskerrik asko.
kasu zazkia berde, emaiak mesedez, mesedez, ez, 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 emaiak nere zazkiri. Emaiak nere zazki. Ambientea daukezuen gaur, Ordiziko plazan. Tira, ni Josepa naiz, eta astizkenero, nire baserriko produktu saltzea etortzen naiz merkatua. Bai, gaur enterau naiz, festa berezi ezela, eta nire maitxua ekartzea pentsau dut, aber, pixka geixo saltzen deten. Bani Antxoni naiz, eta naiz Pasaiakoa. Astero etortzen naiz Ordiziko perira produktuak erostera. Beno, ja Ordizikoa ematen dute. Beno, gero produktuak nire dendan saltzen ditut. Nire bezeroak oso exigenteak dira. Bai, badakit bainik zer da noi. Eta oberena nahi dute. Bai, bueno. Ai, aspalditik ezagutzen gara elkar. Ai, Josepina eta biok, bai. Ai, zenbat kontu eta historio dakizkigun. Batzuk entzundakoak eta beste batzuk ikusitakoak. Hene plaza honen abek hitzeiten jakingo balue. Aizue, baina Ordiziko perie aspaldikoa da gero,
Ta garaiek asko kanbiatu die. Baina guk hemen seitzen dugu. Berdin ordiziko perien produktu salduz. Josepa? Bai. Betu, garai baten, egun guztiko feria izaten zen. Bai, goizen etortze zien baserritarrak, eta iuntzarte mentxe goten zien. Ez da bazkaltzearetzien etxea juten, pentsa. Ta emakumak bat tabernare ezin, jun bazkaltzea izene gaizki ikusita zeon garai haietan, eta etxe partikularreta jute zien bazkaltzea. Bai. Hango etxeko Andrek bazkarik emate zien, haiei ordentze zitzaien ordaindu beharrekoa, eta dana guztua izu. Herri hontan aparkatzea, demonio! Oiegie da, Aizu, ta ondo aparkozko zenean ba, Gutxi fiau, bazpare, gordeitzezu pare da gaztai, alkate da dultzain gontzako. Eutziz isilik izona. Zea, hoien teatzen baie multa jarriko joe, zure gaztaia probatzea tio. Izane, ne gizonak sekulako gaztaia ikio, Bai, bueno, hor, sekretu hondik ez da. Alargo larretan jaiotzen dan belargo xokin gaztaia, arratatzen da. Bai, Modesto, Eskutatik jaitsi, kentzeko beha zain monkua. igoko den. Ni, 300 bat ardi euko jut. Aizu, atzo lareun esan ziazun ba. Ixo. Nik, han, mendin bertan iken dut gaztaia. Bai? Eta 2 hilabete, pare bat hilabete beharri izaten ditu ontzeko. Baina, bakizu, askotan, denboa pasaurretik, jendea esken eukitzen dut. Einala sartzeitu gizon honek, gaztaiak. Einala. Bakizu, alargo, belargo xon da, ne eskun launtzakin gaztaia txarrateatzea, zaie da geho. Toi, Josepi, guazen mazun, ardik ez zita bakarri jaizten. Tira gizona, gaur olako feste hemen eukita, etxea junbarrote du ba, lanak eitea. Gaina, dantzako gogoa eta dana sartu zainei gaur Peru.